Orain entzungo dugun olerkiaren izenburua hause da, idiak eta gurdia. Orain guan ere, azkuek mitologia hartu du gai nagusitzat bertsoak osatzeko. Jupiter da olerkiaren protagonista nagusia, eta azkuek jainkoari gertatutako bitxikeria bat kontatzen digu. Entzun, entzun arretaz, bitxia da eta. Jupiter jauna zen urte askotan mundu guztian alkate. Eta gaur bere, beralakoak topatzen erraz litzake. Izanagatik jaun nagusia, etzeukan begia zuhurra. Eta egia zat hartzen zuen begiratuta gezurra. Betaurrekorik etzen agertu ordura artean mundura. Eta ikusteko gauzako beto hartzen zituen eskura. Asi zen jaun hau gaz, herri batetik bestera guztie ikusten, eta inoren kontura sabela betetzera. Topatu zituen gauza okerrasko, asko, eta on gutxi euren artean. Urrengoa zen handiena hainbeste gauzen artean. Ikusi zuen behin zekor pare bat, isila baina gogorra. Eraman ezinik aldapa batetik tiraka gurdi motzorra. Gurdia zijoan beti irrintzika, neska atzotuen moduan, buruko alea kenutxo utxaz, ereiten euren bornuan. Erdigortuta jaun nagusiak, ita hondu barik zekorrei, luma urrezko bat ondo ebakita idatzi zien gurdizainei. Zekorri xila ustarrirako izan zedila kapoia, eta emateko gurpilari isiltzeko xaboia.